bakizu disko bat ez da une bat baizik, oroar, grabatzen duzu, eta orduan badakit bestelako zerbait ateatzen altzala, han egin ezkero nahi genuen bezala, baina zer dien gauzak, atzeratu behar horrek eta nik uste ekarri dituela urak neure errekara gehitxu hau, ez da. Eta uste du diskoak eskertzen duela horrekari. Nau, seguru, bakizu, Matxitxe igorri nion lehen da biziko maketa, eta hasi ginean, hemen Julitori deituko jo trompetarako ezak zer da, hola. Eta bigarrenean ja sartu nion ni kantuan. Eta zian, hau aldatu da, hoia da Ruperren disko bat, hemengo musikarekin, ez da lehen, bakizu, hautsi gabe eta beste zerbait. Hautsi gabeko abesti batek dena jasaten du, ez? Eta ezakitu hona ban, hori, baina nola gertatu da, eta nik uste dut onerako izan dela, denbora hori.